kontra direkzioa. Ego nestea, maite txizarretan. Hau maite. Eta, gustatzen zuen estorketa. Bai, beste karrera aldi nola diferentzi da, pista asko ez dauke, dana hola bidetxur txikitxe, gerreka zulu, politxe, azkarra, baina politxe karrekia bai. Nola, estorketa o... Hasieran dana batea, jungea, 5 pertsona batea,
eta 9. kilometro arte, eta gero ja 9. kilometro motzeku luzeu juntau eta bueno, hor ritmoa aldau dugu, eta ja grupo biharren dunaetani batea juntau eta ja bukaraino esprine bota arte oraino txetu, batea. Earki. Eta Mikel Gorroik